Bai, itunaren indarra hori da, erakunde guztietan, Euskadiko erakunde guztietan, bai parlamentuan eta bai hiru batzar nagusietan, gehiengo absoluto bat lortzen da itun horrekin. Eta horrek esan nahi du, etorkizunari begira, egonkortasun bat egongo dala erakunde guztietan eta bereziki zerga kontuetan. Hori oso importantea da, familientzako, enpresentzako eta nazioarteko inbertsioak ekartzeko ona. Posturak ez daude hain urrun, ez daude. Daude deklarazioak. Politika bai, baina benetako asuntotan, zenbakitaz, ikusten baduzu, jarrerak ez dira hain eskorrak eta hain ezberdinak. Nik uste dut Bilduk nahiago du bere jarrera politikoa mantentzea, akordio bat lortzea baino, eta beraientzat importanteagoa da oposizio lana egitea Eusko Alderdi Jeltzalearen kontra legebiltzarrean Gasteizen, askoz importanteagoa da Gipuzkoa ondo gobernatzea baino.